etorriak! Eskerrik asko! Nafarroko bufoietara! Ja, etxan bezala. Ja, etxean bezala! Teresa! Ja, ja, ja. Zer modu zaite, bueno, outfita, ja, erabiliko zu... Bueno, eske, hau ez da outfit, da. Baizik eta beste azala. Hori da, pues superheroina jantzi bat eta zirkora joten naizenean ateratzen zait. Beste azala eta beste esmaltea. Bai, hori da. Claro. Zeirri parpoli. Nire gustoko batekin egiltzen baniz, batean enkajearena egiten da. Bai. Hori bai Da, dela... nire botere... Boterea, qué maravilla. Bai. Nola baite, la txula, Claro, claro. Eta llegatzen naiz etxera eta guatine. Guatine? Zara guatile. Guatile. Betiko batak. Bata, ez, bai. Maravilla, Bata horiek. Bai. Guatile. Maite banauzu, maite nazazu nere guatile. Bai. Sobra, hori da benetako maitasuna, Hori da froga handia, bat darena. Hau da nere guatileak. Ah, guatileak. Nere guatileak. Ba, oso ongi, joango gara lehenengo berriarekin, ez? Oso ongi. Venga. Alio, Venga. gazta gustoko duzue? Bai? Asko. Nik ere. Nik ezin dut asko jan, Ni ezin osoa dut ezer jaten jan. dudalako. Bai? Ni ezin dut. Ezin duzu ezer jan? Zergatik? Pues lakteok oso... Intolerantzia duzu? Ez, artritisa eta lakteok oso txarrak dira. Nola egiten du esnea egosten denean? Claro. Pues gorbitzarekin lakteo egiten dugu igual, dena izendatu. Zu Julio da zu daukazu artritis eta gazta egiten dutena daukate arditis. Guatxaba! Zer den zuetiz? Genetitis, tontitis. Ez dut esan. Bueno, pues es que movida berria dijoa gaztari buruz. Segurazki ez litzateke zure kasua izango, baina tipo batek pagatu du 30.000 euro artisau gazta zati batengatik. Esango nuke nire kasua ere ez litzateke. Ja, ez da nirea ere, Gaztaren ez da etxe bat erosteko ere. La leche. Cabrales bat dela, hori, 2003ko izan da, gaztarik garestiena, eta egiten dut horrelako subasta bat, daude horrelako gazta subasta moduko batzuk, konpartzen dituzte gaztak eta bar, pues hau irabazi du 30.000 eurorengatik pagatu dute. Ez que horra, jendea, joaten da gaztatzera. Claro, gaztatzera! Gaztatzera. Gazta guztiak... Ai, Dios mío, bai. Ai, Dios, ze mundu eroa ez da. Ze mundu eroa. Bueno, merkadoa, ez? Ez que, ni pensatzen dut. Osa, ez dute erosten bakarrik zati hori, ez? Logikoki. Zer erosten dute? Prestigioa. Prestigio eta tontakeria, osa. Ja. Gero igual joango da jendea, pues neske ni frogatu dut Cabrales hori, ez? Bai. Eta hori, prestigio. Alako joko arraro hori, ez? Eta hitz egitea jendeak, eta Bai. ostea, eta nik aldut, eta Eta egon naiz, eta bai. Inbertsio, ze? Baina da, nik uste dut, aberatzen gauza batzuk gu ez garela entenditzen, eta ez dugu entendituko. Eta ez da nahi ere. Ez. Egia esan, ez da nahi ere. Bai, egia da. Baina badago, gure munduan badago mundu asko, Ni neukan lagun bat, lan egiten zuela, Corte Inglesen, esan dut. Bueno. Bai, eta... Denda batean, bai, hori, makillaje sekzio batean, eta badagoela, kremak 3.000 balio dutena. Eta erosten dira, osa, saltzen dira. Eta jende erosten du. 3.000. 3.000. Osea, ez dakiz zer egiten duen, izango da nire traje bezala. Claro! Magikoa. Ez? Baina 3.000 gastatzen badu ni, osea... Claro, 3.000 krema batean, pues gazta dela pixkat handiago, pues 30.000, no? Hori da, Total. hori, ni nire krema zenbat gastatzen dudan, ni, pues igual, hori, 3, 4, 5 euro, osea ez dut asko gastatzen. Lagun baten lagunak egiten duena, Bai. Orduan, joaten bazara, pues hori, gero dute, pues 1 milioi baten kotxe bat, 3 milioi etxea, eta badaude munduan nolako gauza. Eta gero jaten dira eta galtzaten dute afari batean, pues igual 5.000 euro.
Edo gehiago. Bueno, eski Podemos 1000 euro hori balio du ardo potilla bat. Ja. Euskaldunak izaki, esan behar dizuet, behin joan nintzela hartzakera bazkaltzera. Hartzak. Ez egin genuen manaldi bat intxaurrondon, eta oparitu ziren donbait, aportatzen zuen, eta nik uste dut menu bakoitza balio zuela 150 euro, nik bizitza, baina horrela ordaindu ziguten. Hombre, maravilla, ordaintzen baldin badute. Hombre, hori turismo. Eta esan behar dizuet, joan nintzen, eta flipatu nuen. Flipatu izan zen esperientzia bat. Estenografiarik Iritsita, lehenengo gauza deitu ninduen arreta izan zen sartu, eta erdi broman eta ja, barre bat atera zitzaidan eta esan nuen, ai Dios, lekuz kanpo zegoen. Baina lekuz kanpo zegoelako dena neurtuta. Pausoak, arrera, etorrita, atzetak, klak. La ceremonia del té, Bai, sobra! Atera eta gauza bat, eta autostako izter tipul, ez nahi zoroitzen zertzen, baino. Goxoa, behintzat. Bai, sartu ginen ordu bitan eta atera ginen 6 erditan. Eta... Hala! Bai, baino, eta hau, eta hori... Zaten performance inmersibo bat. Bai. Ja, sofistikazioa. Eta, nik ikusi nuen, badagoen bezala jendea hori egiten musikan ez dakitze lan avantzatu, edo mekanikan ez dakitze lan avantzatu. Claro. Badaude, sukaldean ere egiten lako lan avantzatu batzuk, dena den hori betikoa, batzuk avantzatuak egiten eta beste batzuk goseak hiltzen, ez? Edo beste batzuk zar dago alako desproportzio... Nik uste kapitalismo dela, baina ere kultura da. Eta artea baita ere, modu batean ere... Baina hori nik uste hori aurreko programa batean esaten genuen estatuak egin behar dituen bezala gauza batzuk, hori behar luke ere denok pasatu ahal izatean noizbait. Esperientzia hortatik, ez? Diot, ez nola egin, hori bestela, batzuk 30.000 ordaintzen dute, dago nahiko oso lio handi bat egin da, ez? Eta diru bat, hori baino, Euskaldunok ere hor gabiltzala, baina gure topea izan dadila hartzak, edo pasatzen da gara hortik, ez? Ez dakit, igual da mediatikoena, baina igual ez da hoberena, Karo, hori baita ere... Ez que hori uste abestiena baiti izkutatu dago, Ja, egia. Karo, gero fama hartzen duzugu, ez da gadakazau estatus moduko bat, eta horrekin diruarekin beti eramaten du link bat, ez? Baina diozuna ez batutan, badago, amatxik eta sukaldatzen duten marabillak baita ere, ez dute sofistikazioa hori izango, baina izan daiteke ere marabilla absoluta, ez? Txosnetako gazta eta piper... Baita ere. Horrela hazi gara. Ez pasatu, Ni txosna batean hartu nuen salmonela. Estras, benetan? Bai, gazta tortilla batekin. Bai. Baina gainera zen, amairua edo San Ferminetan. Eta ja, galtzen ginen pizka bat, gelditu nintzen. Bai. Ze pasada. Maite ditugu txosnak, baino... Baina salmonela ez dugu maite, logikoa den bezala. Hori gerta daiteke dozein... Hori da. Salmonela izateko behar da arraultza. Hori da. Bueno, Oskar, utziko dugu hau hasi zaidala gozea eta guazen zure sekzioarekin. Ez dakit euskaldunekin jarraituko dugun edo... Bai, beti euskaldunekin. Naita ez. Ni kosmopolitarena euskalduna gara. Hemen hazi gara eta ni gaintzakoa naiz eta euskalduna naiz. Non gozaz? Gaintzakoa. Super euskalduna da. Txikitaten ni Iruñara etorri nintzenean, erderaz justo nekien. Hala. Manhattanera iban bezala. Baina total, eta hemen da rappers eta punkis eta mala urtenekin da nien ere flequillo, monagilloa nintzen. Ni ere izan nintzen monagilla. Eta aukeratuta, Aukeratuta. Kontatuko izate historia hori beste bat. Nik esan nion amari monagilla izan nahi nuela eta Elizara joan nahi nuela eta hor deskubritu nuen antzerkia. Ez da broma? Ez. Benetan, ulertu nuen etzela Eliza eta Jainkoa gustatzen zitzaidana, baizik eta antzerkia. Ez que igual zu ikusi zenuen antzerki bakarra zen meza edo orduan ikusi zenuen hor egon. Claro, eta gainera gero nire ama hil zitzaizkidan aitona monak neko txikitan orduan nire ama ezekien nola kudeatu asuntua eta esaten zidan joaten zirela zerura. Eta esaten nion eta jatetxeak daude, en plan hartzak dago, eta
oberenak, zer, oberenak. Eta ez dakit zer dago, oberena. Eta hori imaginatzen duen zeru hau, deiakor, eta jendea deitiko deira saltatzen. Zein da bidea, hor, Hombre! meritoak egitea. Horri alde batetik, ez da, eta bestaldetik. Osea, ni larun batetan, igandetan eta nintzen dormilona hutsa, eta lagurak eta ziren bizitan eta itxasoan zaudetan, nire hendikan 11-12 ohean. Baina mesatara joaten nintzen a tope, porque eso era muy maravilla. Osea, jartzen nire nire jantzia, ateratzen nintzen nire perfoa, eseri behar nintzen. Eta deskubritu nuen antzerkia. Sekundario papel batekin, baina ikusten zela, Nik hor deskubritu nuen antzerkia, eta gara esaten nuen amari, ni egin nahi dut dena, kumioia guztia. Edo antzez emakumea. Bai, eta esaten zidaten, itxaso baina ez dute opariak, ez dago bazkaririk egongo, ez opariak ez, ni nahi dut hor egon, flipatzen, klaro. En plan, ez nintzen erligiora ez zertara joan, oie. Jesus is my love! Ikusten zaitut! Baina, bueno, ala beharrez denborak aldatzen ari dira. Bai. Eta, antzerkiari, pixkat ikusten ari zaio plumero Bai, batzuk bai. ikusi dira, eta gauza aldatzen ari dira. Aldatzen ari da. Baino, noski gizakiaren eta euskaldunon berezko behar bat bada nolabait barneko zalantzak asetzea. Definitivamente. Zikara ibili hortik umezurtz. Ez. Eta, ari da eraikitzen pixkana, kursillo askoren ondorio eta liburu askoren ondorio, espiritualidade berria. Ohari, arako nasketa, ohari. Oso ongi etorri zara gaur, Etorri naiz, hori da, monagilloaren azeko, baina Bai, monagillo berriaren kamiseta. Claro. Hori da, eta hori lehenago, orain, irakurtzen baldin baduzu, libururen bat, gero alduzu predikatu hitza. Claro. Guztiari, orduan, lehenago esaten zen, jainkoak nahi baldin badu, ez? Eta orain esaten da, unibertsoak nahi baldin badu. Ez, edo, Total, Mercurio retrogrado da. Etxaie, Mercurio retrogrado. Badaude hori, orduan hori ere espiritualitatea ari da, bere ekarpenak egiten. Bai. Baina, transizioan goanez, nire eri nahiz pixkat ikusten, ea, batzutan da sospetxosoki antzekoa lenguarena, porque jainkoan nahi badu unibertsoa nahi bat, baina, bueno. Orain ere asko esaten da, asko espiritualitatea berriak, dena da zerbaitegatik. Eta galditzen gara... Kausalidad. Eta, kausalidad, eta galditzen gara kristona. Hasta Big Bang arte joan gaitezke dena da zerbaitegatik, noski? Baina, bueno, orduan ekarpena... Baina egia da. Bai, noski, klaro. Noski egia da. Baina egia da, baina ni ari naiz analizatzen zenbateraino den sentitzen dugun bezain sakona. Bai. Ez que zer da espiritualitatea? Amigo. Hombre, hainbeste hori ez dakit, baina argi da horren inguruan sortzen ditugula ideia batzuk, sinismen batzuk, ez? Da, nola esaten zen, fedea da sinistea zerbaitetan itxuki ez, bai. Zelako zerbait, ez? Orduan, espiritualitatea berria dago ere oso modan abundantzia, ez? Bai. Zuek erakartzen duzu. Hori, abundantzia, ez? Abundantzia. Ez que, pobre zara nahi duzulako. Nahi duzulako. Ez diozu kanala, irekitzen, zure ideia dauzkatzu pixkan nasita. Hori gertatzen zain niri. Claro. Zure itxita dago eta... Senegali. Orduan, espiritualitate berria, ez dakit behar ditugun profeta gehiago, edo sindikato gehiago, abundantziaren gaia lantzeko. Bueno, interesatzen nahi nahi sindikato jainoikoa dela, ez? Dago leku guztietan, zuretzako. Ja, jainkoa eta el jefe, baina hori ja kadukatu da, orain universo. Dios es un sindicato. Dios es un sindicato. Espiritualitatea berria. Bueno, ez dakit, ni ari naiz hor gauza gehiago jarraitzen, ez? Aber, esan bezala hori ez ditut apuntatuz, baina, badaude beste pila bat, badago beste bat oso ona dela. Hau etorri zait, zerbait ikasi behar dudalako. Ikaspen bat.
nahi baduzu, ez egin kasurik. Lehenago orduan zertzen lehenago. Pasatzen da, agere porkula. Baina orain ez, oso seguro ez dut. Zer erakutsi nahi dut bizitza. Baina zer majo den jendea espiritualitatearekin, ez? Bapatak liston movida sortzea, igual zu berari ez, eta zerbeten gati izango da. Zer majo. Egin dut amara hostia, baina zuzu majo zaren. Majo. Eta hori beste zer bate. Onartu beharko dut. Onarpena. Baina hori txarra da. Hori segun. Baina bestitzekin. Ez que hori dago dago ere pixkat nola bai. Osa batzuentzako da. Hitzak berriak dira baina. Gauza bat da, konformismoa. Bai. Italo katolikoa. Hori eta da, pobreana, hori nagusia ni baino gehiago da, eta onartu beharko da, hori da. Eta bestea, onartu zen dut, min egiten diala, baina gero nire ondorioak gero egiten dut, onartzen dut triste nagoela. Ez nago triste, ez nago azen. Espiritualitatea berria horre ari da afinatzen. Orduan, zesango nizuek, nik ez dut askoz gehiago luzatu nahi, ze hau ikuste dut hasi garela baby espiritual. Baby espiritual. Baby espiritual berri, ez? Orduan, irekitzen da, orduan, nire izan naiz profetilla, nik irakurri nuen nire autoezagutza liburua, eta, eske zerbaitegatik da, hori Horrek ikusten duzu Merkurio oso argia, Merkurio, torten zabetu eta edo enagrama, zara. Enagrama. Lehenago apostolak ziren bezala, orain daude las disciplinas, las altas disciplinas. Ni ez nuen ezagutzen eneagrama, eta behin esan zidaten komoen plan, ez ezagutzen, eta ja, investigatu nuen, ziren eneagrama. Hori da, ja da apostola, baina orduan nire Euskal Herriarentzako nire ondorio edo propioa da, hori, baby espiritual edo espiritual txoakuetan, ez dela inbeste egien garaia, baizik eta investigazioa hasten da. Oye, pues perfecto. Pues oso ongi. Kantatuko dugu mantra bat edo? Venga. Nik uste, baby espiritual dela ere urrengo pertsona hau. Bueno, joango naiz erarekin, zezke hau baita ere da hasi berria espiritualismoarekin, eta badago hor bere loturak egiten, eta ikusten ditu gauzak, eta... Unibertsoaren konexioak. Unibertsoaren konexioak, ez? Da Ayuso, Ayuso ere dago, ikusten ditu gauzak, eta... Orduan, gure Ayuso, Madrilgo presidentea, ikusi du Bilboko Bilduren kartel batean, erabaki aldaketa jartzen zuen, ez? Eta zegoen pixka bat, horrela mugitu, ez ikusiko du. Eta! Itxiko dutela programa hau, hau gertatu zen, marionetarekin. Ja, 3 aldiz esan dugu, Eskerrak batzuk dauden, tenko, que bestela, eskerrak, ez da. Bestela, engainatuta, biziko ginen, jakin gabe. Beraie badakite guretzako zer denona, eta bera ni, ez dakit, horren aurrean, zer egin dezakezu, ez guz gara enteratu, baina, karo, Ayuso dela dagoela kanalarekin irekita, enteratu da. Ui! Baina gehiago girekiko lioke, baina... Pues horrela. Niri, horako jendea ez dit, ez da, etxe egiteko gogorik. Osa, nahi duzu etxe egiten edurne zuri buruz, pues ez. Ez dit, ez da, hori badakigu zer egiten ari diren, beti egin dute hau, eta aldatzen du pixka bat denborekin modua edo, baina beti egon dira horrela eta nire ez didate... Ez da ezer eragiten, hotza usten zaituzte, bai. Nire egia da rabia eragiten didatela, eta orduan igual rabia hau pixkatat esan zaitu rumorean, baino egia dara hartzen naiz, egite dutela arreta guztia eraman, logikarik ez daukaten leku batzuetara, eta orduan hori
ez da justoa, ez? Eta, bueno, baina egia da, badela humorez hartzeko, momentuan ez deko baino pina. Bai. Osea, egia da badaudela gauzak, ez, borroka armatu, osea, badaudela gauza pila daude, baina momentu batzuetan, osea, baina benetan... Ez que, hau da, giltu da, baita txiste bezala zaharra, osea... Bai. Marionetaren denboran, ez, dena eta zela, eta ez, ez dakit, ez nahi zoretzen ongi... Titiritero batzuk bai, ziren, ez? titiritero, bai, eta salatu eta- zieten, ez dakit zergatik, ez, eta... Ba, ez zen, Saddam Hussein, ez duen lako, edo Ez Bin dakit, Laden, baina bai, eta- etarekin zerbait bai, zen, eta bai, orduan eske- guztiok ginen marioneta, ez dakit zer, Bai. ez? Pues ja, pasatuta dago, ez? Bai. Eta orain etortzen dago. Bai. Eta penagarriena da igual hori badagoela jende bat, oraindik sinistu aldiola, ez? Hori hortik dela edo... Noski baiet, hau da, Dago bukatze. Dago mina bat, eta nik uste dut pixka bat mina hori, eta ere, joder, pues da pentsatzeko, ez? Osea, nire mina instrumentalizatzen duzu, ez? Bai. Da mina eta baina gero dago ere rabia gezur pila bat Bai. sartuta eta hori insuflatuta eta Bai. hor geldituta eta orduan horren gainean gehiago eta pues azitzen, ez? Bai. Erortzen den arte orduan egia da oso, min bat badagoela erreala eta beste bat dago fiktizioa eta rabiosoa eta Bai. orduan hori elikatzea ere, ba, ez dakiten Nafar bufoien Bai, papera egiteko... bai. no? Bai, eske da, aspertzeko eta Ba. hemen gaude, ongi pasatzeko. Egia da. Ayuso, aspertzen gaitu. Venga, Ayuso al cambuso, venga. No fue. Pues guazen urrengoarekin. Venga, blokeatu WhatsAppetik. Perfecto. Agur. Hora, nire badu San Ferminetan etorri bera, bien, agur. Baina hori, besaten baldin badu, Bai. niri ez etortzea toreatzera, agur. Bai, agur. Pues begira, guazen ikustera, beste gauza bat dela, beste konparaketa bat, ze aurrekoan ez digun denborarik eman. Bai. Orduan, guazen ikustera, eta hitz egingo dugu hori buruz, igual da interesgarriagoa. Bueno, ikusi duzu, ez? Bai. Modaren asuntoa. Aurreko nire hitz egin genuen modari buruz, ez? Eta nola aldatu den asuntoa. Zuek zen nahiago duzue? Trajerik gabe, biluzik... Lenguan ere pentsatu genuen. Segun, claro. Segun, baldin bat... Ondartzan, pues biluzik. Baldin bat xaula telebistara, pues espiritual berri. Claro. Segun. Hombre, nik uste dute modak hitz egiten dute gizarteaz. Bai. Eta ze gizartea zen, pues hori, trajedunarena, eta ze gizartea den bestearena, ez? Bai. Osea, eta da, rollo... Bestearena da, bueno, hip-hopetik etorrita, total, Hip-hop. ez? Rap eta... Total, baina badakizu nondik etortzen da hip-hopen moda, ez? Badakizue? Ez. Bueno, konta iguzu gehiago, nik badakit pixka bat, baina konta iguzu. Bai, ez, bueno, Bai. pues nola beltza asko zeuden kartzelan, eta hor ematen dizkiet arropa igual bere tallarena ez, pues handia, pues hori, pues Pues hau ez nekien. hortik etortzen da arropa handia eramatea, zabala. ez? Kartzelatik egotzen zirenekoa, zelako. Vale. Eske, claro, nire galdera izan behar zen zergatik ez daude moda erosoak, ez? Zez bat ez bestea ez traje bat eramatea, ez arropa hain handia jatzen dena eramatea ez da erosoa, ez? Bai, baina bestea igual ere, ni behin ikusi nuen dokumental bat, eta rapero batek, orain dela urte asko, esaten zuen, ez? Hasi zen zapatilla handiak eta kordoia handiak, ez? Eta hasi ziren, gero eta handiago, eta azkenan ezin zela... Ez da ibili, claro. Hori, gero eta bajuago eramaten baduzu prakak, ezin duzu korrika Ez. Osea, ipurdiarekin horrela, Movida bat da. oso luzea, gero, neskak, olako gauzekin, pues azkenean, nik uste dut moda guztiak ja llegatzen diren momentu batera, Ja, roskaz pasatzen. erroska gai sartu nagatzen da, eta beste batera ailegatzen da. Eta ojo, eta ze ematen du trajeak balio behar duela ez dakizen bat hiru eta dela ez dakizen, baina gaur egun, ez? Zapatilla batzuk, galtza ez dakizen marka, porque ya zu balio, gauzak eta ez dakizen. Orduan berez moda alternatibotzat geneukana edo kalekoa da ez dakizen, bihurtu da mainstream ere, ez? Bihurtu da ere lujozko gauza bat, ez? Jaztu dozen gauzak balio, orduan... Dena du, eta bueno, trajearen ere, batzutan ere ematen du elegantzia eta ez dakiz zer, baina baita ere nola den ere neutralizazioa, ez? Zure izaeraren neutralizazioa, Bai. Dena berdin, denok edukatu, efektibo, ez? Ejekutibo
Ez dakiz zer, orduan... Hombre, niri hitz egiten dit burgesia asko ereduaren triunfoa, ez? Osa, trajea da superburgues. Bulegoetara joateko. Eta, pues, lantegi batean lan egiten zutenak joaten ziren buzokin. Buzoarekin. Llegatzen zen igandea eta trajez. Jantzen ziren. Zelako ez dakit, ez? Bai. Potere edo estatus, ez? Eta zen, pues, dotore jartzeko modua, ez? Eta orain uste dut, pues, olako arropa da proletariadoaren irabaztea, Osa, irabaz... Bai, orain kostatzen du dirutza bat, baina... Baina, hori, pues, kaleko moda, urbana hori ditzen ditutena, Baina, aurreko programan ere aipatu nuen, bai? Eta, hippiek bai aldarrikapena egiten zuten, zetakitea duen hori, baina orain kaleko urbana ere da burgesalako, ez, dirua, estatusa... hartzen ari dira, bueno, orain dela asko, ja. Hartzen ari dira, Paris Hilton jartzen da txoni, baina olako, Rosalia, ez dakiz ez da bai, Rosalia egiten ari da kristo negozioa, pues, hijito emakumen gauzekin, ez? Merkadillo eros dezaken gauzengatik, gauzekin, ez? Era gero Euskaldunen gure berezitasun horietan ere, ez? Asko harritzen hau, ez? Ba hori Euskalduna, eta norbaiten ezkontzarako, Trajes. Guztiak. Alkandora, eta hori... Ez zirko da hori. Ez que, ni hori ikusi dut beti... Mozorroa hartzen dute, Eta ni pensatzen du, bakoitza bere dordoretasuna... Claro. Eta bilatu behar du bere dordoretasuna. Adibidez, baserritar bat. Pues praka bakero berri batekin. Eta alkondara batekin. Baina, bai. Zure besoekin. Zer besoa. Ipurdia hor markaturik, eta zapatilla berri batekin, ja zaude eskontza baterako. Beti zaude ukuiluan kakas onaino. Ja zaude guapo horrekin, ez? Edo adibidez, ni dauka lagun bat kalekoa, baina du kriston planta eta behin nire bideoklip batentzako sanion zu trajes. Eta dago, super guapo. Que guay. Super guapo, baina du planta. Beste jendea badago. Jende batzuk ezin du traje bat jarri. Ni adibidez, soineko luze bat ezin naiz jarri. Claro. Osa, dirudi kamisoi batekin zoazela. Ez duka gorputza horretarako, ez? Gero ikusten duzu neska bat, beste gorputzak eta ez duzu, eske zure gorputza da, soineko bat eramateko, trajekin bakoitza bere dotoretasuna. Eta badakizu zerekin etortzen da dotoretasuna? Zerekin. Non dugun karta astralean Venus. Espiritualidadea! Super, jatzen zen bakarrik Merkurio batzera! Non du Venus! Nire kartan erori zitzaidan, noski edo Venus. Ai, Dios mío. Bueno, gero, ematen badi da zure jaio data eta hori, urrengo saiorako... Perfecto. Venus, zure Venus? Non dagoen? Non dagoen eta ikusiko dugu. Perfecto. Maravilla. Izango da zure sekzioa. Bueno, adibidez. Izan daiteke? Bai, Vale. Bueno, Euskaldunok, ojo modaren represioarekin. Moda ere represioa da. Moda ere, ojo, moda. No da. Bai. Izan daiteke. Denbora asko erabili behar duzu modan egoteko. Hori? Eta diru asko. Ez, diru igual daukazu grazia eta ez. Baina denbora jakiteko lehen zer dagoen modan. Ez? Gero lortzeko. Eta gero daude, eta hori beste temazoa da, baina beste batean estereotipo korporalak. Bai. Hori ere beste temazoa da, eta zer iruritzen zaigun ederra eta zer ez, bai? Eta zer uko egiten diegun gure ustez ederra ez delako, eta renegatzen dugu gauza batzutaz, eta hori da beste temazoa da, eta Euskaldunok lasai, gaur ez dugu dena konpondu. Bai. Ezin dugu dena konpondu. Gehiagik bere espiritualitatea. Egongo dira hor. Venusa zerretuko zait. Badakizue zer edo nork konponduko duen, hau, guztian, ziur nago, hauek, begira. Hauek bai, ez? Tipo hauek? Edo zituzue ikusi, hiru horiek goian eta hiru horiek behian? Hauek bai konponduko dutela eta aurkituko dutela zure Venus. Konpondu, ba. Sucede como puede ser, ez da posible. Hori da beste degenerazio bat,
Beste degenerazio Baina, bueno, bat, zuzu. Erik... Bai. Beste degenerazio bat, osea, ikusten duzu... Bai. Estonin, ikusten duzu Putin, egia da, pixka bat manipulazion... Photoshop zegoen. Ez, osea, ez dute hartu konparaketa, osea, hiru zeuden hor ongi, ez? Ongi eta ez da hori da manipulación de masas. Bai, izan daiteke. Bai, Putin egon behar zen, Duman edo Dunan edo hori, ez? Eta bestea ere... Domas, ez? Donmas. Duman. Ez, Tokian, dio. Errusiako parlamentua, Duma edo... Bai. Ez, baina... Ajurianian, Errusiako Ajurianian, parlamentu. Hori da. Moncloa. Aparte de Moncloa. Koktel Moncloa. Eta beste, eta hartu dute zaldi batean... Ja, ni, kostatu zait errekonozitzea Putin, Ez que ni ez dut errekonozitzea, baina... Claro. Pasión de gavilanes, ¿quién es ese hombre? Ez zirudien. Dirudi venezolano, ez dut. Bai. Hori, telenovelako... Chávez, de repente, Chávez bere gaztaroan. Ai, bueno, hori esan badugu fedea aldatu dela espiritualitatean. Zer esango genuke politika eta fedeari buruz? Ai, ez dakit ere gure buruari mesede egiten ari ote garen, ez? Horrelako... Eta halako kasi jolas batzuk fedea galtzeko, ez dago, berdin zain, nahi dute egingo dute, ez dago aukerarik. Nik uste dut ez, ni dauka konfidantza humanitateaz. Bai, Venga! Ikusten baduzu horrela, eta zuzu, nola gauden Israelgo genozidioekin, Ukrainian gertatzen ari dena ni ez dudaro ulertzen. Eta gauza asko, aldaketa klimatikoa eta ez dakiz ere, baina hartzen baduzu... Orokorra? Kuadro orokorra? Diakronikamente uste dut esaten dela, sinkronia eta diakronia uste dut, Pues ikusten duzu, oberantz joaten garela. Eta gauza importanteago, kapatza garela, oberago egoteko. Baina gaude, pizka bat begiratzen olako jendeari esaten egiten nahi dutena, ez. Hau guztiak elikatzen dira gure konsumorekin. Gu gara konsumoko indarra. Zu aukeratzen duzu, zu erosten baduzu baserri batean edo erosten baduzu hiper batean, egiten nahi zara, boskatu. Eta mundu batera joateko edo beste batera. Eta baina gara, hain beste jendea, eta nola batu, ez? Hori da importantena, nola batu, baina guztiok idei bat sartuko bazen. Hombre, hori total. Aldatu nahi duzu mundua, aldatu zu erosketak. Hori da mezua, eta hori dago asko, ez? Lan egiteko, eta nik uste dut, badagoela esperantza. Orain adibidez, gertatzen ari denarekin ikuste dut, globalatik ez dakit, esaten dute 800 pertsona direla, ez? Edo ez dakit zenbat multinazionalak, fondos de kapital, ez dakit zen. Oso jende gutxi, erabakitzen ari da, globalean egoera bat sortu. Eta iritzi publiko bat sortu. Eta nahi dutena egin aldute komunikabideekin eta ez dakit zer, ez? Baina antzerki bada. Ez da egia. Egia da gure bizitza bakoitza. Eta joaten bagara, erostera, joaten bagara dozein lekura, kotxekin, egiten duzunean horrela, zaude, boskatzen, petrolaren alde, kapitalismo finanziarioen alde, ez dakiz zer, hor dago... Bai, hori egia da. Asuntoa da diozuna, ez? Nola aldatu eta nola batu eta nola... Jaio da profeta berri bat. Julietaren hitza munduari, xaloatik, esperantza... Ez nago bakarra. Esperantza ez, badituzu bizale. Lasai, ez nago bakarra, hori irakorri dut nik. Baina, zurea da, zutaukazu ja zure zelula guztietan. Hori hartzen dut estigantza, Eta Karkastilloko festan bezala. Hori da egia da, ari zara kontagiatzen. Hombre, a ber, esango dut egia, dena karta astralean dago. Nik emango izute jaiotze data. Astrologia evolutiva, ezagutzen duzu, eta evoluzioa egin behar dugu munduan. Oie, talde, eta guri azu zaigu jartzea kronometroa? Eta mengabe, itzetapitz, eta itxaso ez du jarri kronometroa?
pues hori, edo Teresak daki edo inork ez daki. Edo unibertsoa. Osea, nire familia ez daki non nagoen. Osea, Ez? bai. Maravilla, gero kontatuko diezu. Igual da 2025. Qué fuerte. Bueno, pues... Ezin gara... San Fermín, berrogeita mairu urte ditu da, galasa, egorera. Vale, badizu denbora gustora zaudenean oso. Claro, egia da. Pues nik uste orain dela momentua profeta entzuten jarraitzeko. Pues ondo, ba, venga, pues. Pak nerabea ekarri dute. Pak nerabea, perfecto. Eta hori, pues, hain modernoak zarete. Nerabeak. Bai, eta, bueno, pues, ekarri dut gai bat, ez, modan dagoela, eta da, chemsex. Chemsex, bai. Kem, K bat izango litzezala. Chemsex. Nik uste dut badaki dela baino, azaldu behar duzu. Bai, bueno, pues betiko movida, larrua jotzea zerbait hartuta gero. Hori da, mozkor hartuta, baina, bueno, jende hartzen du GHB, ez dakidala zer den. Pues es que, bueno, gero kontatuko dizut. Bai, GHB, GBL, eta gero, pues, tipikoak, ez? Kokaina, metanfetamina, ekstasi, marihuana, ez dakiz ere, ez? Eta whisky, herri ere, bueno. Eta whisky, baina, bai. Ken bat da, kemikal bat da. Gehiago sintetikarekin, ez? Eta egiten dute, pues, larrua jo, salkartu, eta gaina egiten dute orgiak, eta ez dakiz ere, ez? Eta jartzen dira kristo onaino. Eta, bueno, pues, badaude arazoak, bai fizikoki, pues, gaixotasunengatik, ez? Eta bai ere, pues, gero normatibazion batean ezin dutera ja larrua jo. Osa, behar dute, onaino jarri eta 7 pertsona gehiagorekin eta llegatu, ez? Eta dute problema, pues, hori, pues, beste pertsonarekin izateko edo beraiekin izateko, ez? Hori, ez? Eta orduan, pues, hori, pensatu dut, pues, hori da, oraingo momentu, eta ez, beti egon dira chemsex, ez? Beti egon dira afrodisiakoak, ez? Beti. Adibidez, pues, erromatarrak zuten afrodisiakoak, eta bak zuen nola deitzen zioten? Venenum. Venenum? Bai, afrodisiakoei. Venusena. Venenum, ez Veneria da Venusengatik. Veneria. Veneria da hortxe. Bai. Venenum, pues ez dakit. Pues igual etortzen da hortik. Euskal. Daukazu iztegi viktimologiko bat hemen? Esate dute, Asisko Urmenerak esaten zuen monologo batean, Euskaldun guztiok daukagula zera bat, filologo bat, eta akatu behar dela. Beti dagoela, asmatzen jakingo banu bezala, daukagula idea. Hori da beste gauza. Arkanazadunera trebentzia. Hau da indoeuropeo barkatu. Baina, Euskaldunak ez dugu, gu gara hori baino zaharragoak. Bai. Gu badakigu denetan. Pre-indoeuropeoak. Gu gara zaharrena, gu badakigu denetan. Bueno, pues bazte dute, badakizu zein ziren hori importantenak? Lekaleak. Zer diozu? Garbantzoak. Eta babak eta listak. Se me cae la baba. Bai. Joder, pues ni hori jaten dut jaia egunero. Horai ulertzen dut. Claro! Eti biluzina egon nahi. Horai ulertzen. Eta Euskal Herriko baserritan zen baba bentza. Fijo Euskal Herrian, isintasunean asko larroa jotzen dela. Nik uste. Fijo. Babarrunak asko daude. Claro. Afrodisiakoa badira. Nola jarriko diren eta gu jakin gabe. Claro. Dikadura industrialarekin. Claro. Enteratzen baina. Bakimikoa behar ditu. Bai, eta ez da igual. Glutamatoa. Bai, hori da. Eta gero urgia batera ez dakizerekin, austedareko ez dakizerekin, eta... Baina galdera bat, chemsexa benetan zuk uste gertatzen ari dela inbeste? Osea, edo jartzen dute, osea, badago guztien ahoan, baina gertatzen ari da inbeste chemsexa? Hombre, niri kontatu didate egin dutela, bai. Niri, osea, nik... Ez jende, osea, a ber, ni ezagutzen dudan oso jente... A ber, sexua da ezagutzeko bide bat, ez? Bizitza ezagutzeko bide bat. Daude asko. Heriotza, gaixotasunak, ikasketak, bidaiatzea, da sexua. Eta guztio ezagutzen dugu jendea sexuaren bidea eramaten dutela, ez? Eta, bueno, pues ni ezagutzen ditu jende batzuk, hori da bere konozimendu bidea, eta, pues, bai, egin dutela. Eta bizitza guztian parranda egin da, eta jarri da, eta enroiat, eta gauzak sortu dira. Bai, baina, bueno, hau da nivel bat, Bai, baina suposatzen da chemsex, bai. Gelditzen dira, egiteko, eta igual, nini, inoiz ez naiz egon orgia batean, eta ez da hurbil ere, osea, da, nire zago da, gauza bat, hori, onaino ailegatzea, behar da planteamendu bat, eta nahi bat, eta
esfuerzo bat, ez? Hora, aipatzen genuen beste programan, ez? Dago iraultza sexual desio bat, eta egia da, bere garaian rabiarekin egin genuen bezala ere, igual pasatu ginen pixka bat. Igual pixka bat. Ni daukat teoria bat horrekin. Osea, adibidez, orain planteatzea chemsex hori dela irraultza bat, niretzako da lehen BAParen bezala, osea, involuzio bat. Edo ja gaude leku batean, edo evoluzionatzen dugu, edo egiten dugu bueltak, ez? Eta hori, pues 60. hamarkadan planteatzea orgia, pues bai, ziren irraultzaileak, ez? Baina orain, nire ustez, pues hori irraultzailea da, pues igual esatea, jo, pues badakizu, enpresa bat montatuko dut, autonoma izan. Ja te digo, hori da iraultza. Hori bai dela iraultza, hori bai. Ni bai uste dut ere, zentzu horretan, nire karreraren ondorioz, sustantziari gabe gauzak egitea, hori dela iraultza gaur. Bai, eske hori gainera, hori. Garai batean. Jende guztia esaten didana, drogekin da, osea, bai, egin nuen trioa bat. Eske egon ginen gau pasaz, eta ez baina, sereno, inak ez du egiten. Nik uste du nire masturbazioa irraultzagoa da. Irautzaileagoa da. Serena dagoelako, eta hor badagoelako harreman bat benetako emozioekin, badago prozesu bat norberatik. Eta balentria, eta gero ere garrantzi hori, pues gero zer moduz izan da zuretzako, zer moduz niretzako. Eta egongoa da jendea, ez, baina niz. Nik esan behar dut, hori autoezagutzaren bide honetan baudela sexualitate tailerrak, eta badaude, eta praktika asko eta asko, eta gorputza asko jartzutenak eta esperientzia askotarikoak egiten direnak. Eta oso espazio zaindutan. Eta emateutenak ere hausnartzeko, zer da sexualitatea, nola bizitzen dugu, zein da sistema romantikoa, zer da bikote bat, zer lotura duka biko fidelidadeak bikotearekin, edo ez, hor badaude, aukera asko. Egin mesedez publizitatea. Jendeari joateko? Publizitatea. Eske badago, nerabeak eta gazteak oso importantea da sexua, ez? Eta batzutan hori, pornokin, irakurtzen dutenekin, ikusten dutenekin, drogoekin, nahazte borraste bat bizitzen dute eta galtzen dute. Nik uste dut guri, edo nik behitzat, badagoela gizartea egituratuta dagoen bezala, nerabezaroa da hostiak hartzeko. Bai, izan daiteke. Dagoelako dena prestatuta, eta energia hori, eta konsumoarekin, gure garaien bezala. Bai, gu egiten genuen berdina. El punki, lo otro, eta nork ez da enrollatu nahi ez zenuen batekin, baina moskorran genuen, kontatuko bano, baina ez du kontatuko. Hau ez da, izela masko saioa. Bariete, baina zain beste. Baina nik uste dut gero badela garai bat, ez? Garai bat, ez, 30 horrek edo behin esperientziak ere izan da, eta zorionez oso minduta ez baldin bagara atera, eta izan bat dugu zaintza, gero heldu dira ere beste aukera batzuk eta beste garai batzuk. Ez orduan egia da hori garrantzitsua dela norberak ere esplorazio hori norberak ikustea bere momentua, baina egia da gero eta gehiago daudela behintzat bere inguruan, bai? Eta nik ditudan esperientziak oso gomendagarriak dira, ez benetan, badagoelako aukera bat, plazerrarekin, zer lotura daukan autoestimarekin, hori gorputzarekin, harremanekin, komunikazioarekin, emozionalidadearekin, eske hau pasatzen zait, eske hau eta gero ikustea deno gabe. A ber, ezagurtzen dugula nola garen Euskaldunak, zer bihurtuko den olako gauzak. Azte tira oso ondo, baina gero hasiko dira master bat ez dara. Egonez, larrua jotzen, eta, pues nada, lehenengo punto... Eskema bat, Eta zer atera duzu? Pues eskema bat eta... Nola zaude, a ber... Monologo bat ere bat zegoen, ez? Hori iparraldekoak edo hegoaldekoak, ez? Kortejoan eta iparraldekoak. Apo maitia, zu ikusten zaitut eta ene bihotza azten da taupaka, apo... Eta hegoaldekoak. Proposamen bat egin nahi dizut, lehenengo puntua litzateke, gustoko zaitut eta horren ondorioz puntu hauek. Bat, musukatu nahi zintuzten Espainetan, bi ongi baderituzu, ordu erdi baino. Horrela, bihurtuko dugu. Auskal, baino, nik uste arriskua hartu dezake. Ze benetan osasunerako eta ondo izateko. Baina, hori nik ikusten dut zaintzeko moduan. Baina eske, esaten zenuen, eziketa lehenago bada, ez dugu behar, ez? Behar dugu, txikitatik ez izatea trauma hori gero behartzeko, ez? Eta azkenean,
hori entzuten da orain gehiago, ez? Pues hori, gaztea, pues, berdin zitzaiola emakume edo gizonekin, ez ni maite dut pertsonak, hori guk ez. Ez genuken ez da buruan, osea, pues ez dakit, ez? Eta eziketatik etortzen da. Eziketatik eta eredutik. Eredutik asko, bai. Orduan egia da, helduok edo nola bizitzen den, denok dugula zerbait egiteko, eta gazteak dituzte berain erronkak, eta gu helduok dagoen erronkak, eta nola biziko dugu sexualitatea gaudenean geriatrikoan. Bai. Eta drogak. Eta drogak. Bueno, drogak ez da arazorik egon Bueno, Geriatrikoan doanik! Osea, ja zaude asilon, ja, osea, hemendik hiltzeko. Eta gainera, zaindu burua, a ber, osea, ez? Zentratuko gara, zentratu mesedez, eta orain, pues, probestuko dugu. Punki batera Nire guztin ari naiz, 80 urterako, osea, jarriko nahi, bueno. Hor gelditzen da hori. Oye, pues a tope, ¿eh? Eta, bueno, pues... daukazu gehiago. Zergatik, bueno, potroien antza zutelako, ez? Barruna, hori eta jazu zaitzen zira. Bale. Afrodizak zirela, potroirekin, ez? Joder. Oi! Eski oroitu naiz, euskeraz dago esateko modu bat, berotu babarrunak edo berotu ez dakiz ere, eta da sexualekin zer ikusia daukana, igual omen egator. Pues igual, bai. Bai, berotu, berotu babarrunak edo. Erromatarratik Qué fuerte. etorriko zen. Eta, bueno, esaten dute, erromatarrak esaten zuten, flatulentziak semena sortzen zirela. Osea, Baina zein de mekanismoa, ez dakit, fuskar bat bota eta semena sortzen zen. Flatulenzia eta pialdetatik. Nola. Ez dakit ez zuen jartzen harremana. Vale. Baina, bueno, pues irekitzen du beste bidea, sexuerako. Hombre, hori fijo, irekitzen du atzeko atea. Horixe... Kobazuloa. Osea, puskerra da sexy berria. Sexy berria puskerra dira. Bueno, gazten artean, bai, edo... Te imaginas tuerkin egiten, ez? Egizu tuerkin. Tuerkin, maravilla. Pa. Erabazten du. Claro. Espektakula aberazten da edo, Da, pusker vaginal moduko bat, ez? Pusker vaginalak ere aberazten dute guztia. Konzeptualki ikus dezaket, orain haber esperientzian bizipen... Baina hori da represio bat. Nik entzun dadu, bueno. Ni ez da izisten, baina diot, arriskoa egon daitekelako hori bakarrik hemendik bizitzen da, bizi behar genuke hori burua, emozioa eta gorputza eta gero etzeingo dugu. Bai. Bueno, irekia gaude. Izan zitekin, claro, Hori esaten dute. Oye, pues maravilla. Pues horrela utziko dugu saioa, primeran geratu zaigu, ez dakiz ematekin dugu, ez du jarri kronometroa? Bueno, baina gutxi gora bera, ez? Nire motza egin zaite, eh? Bai? Bai, igual gaude 5 minutu edo 10 minutu. Bai? Ez? Nire motza egin zait. Moztuko dugu hemen. Motza baldin bada, ni badakitze artistaren bideoklip bat jarri daiteken. Venga, vale. Ipurdia mugitzeko. Claro. Eta luzea bada, Eta usana bada luzea. Oye, pues perfecto, mi esker, bikote, eta horreko programa. Ekartzeagatik benetan bi aldiz ja, osea, nire ama flipatzen ari da, bai, osea, saloa nire telebista betirako, benetan. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.